Polizia ereduaren gaineko galderek ugari plazaratzen dira egunotan eta honen inguruan mintzatzeko eszenatokiak ugaritu egin dira. Gaur planteaturikoa ertzaintza beraren ekimenez sortu da. Hain zuzen ere, Erne sindikatuak antolaturiko polizia ereduari buruzko jardunaldiak. Egungo Euskal Polizia non esartzen den zehazteko eta normalizazio politikoaren testuinguruan izan beharreko funtzioen inguruan iruzkinak jasotzeko ekimena da. Gaur eta bihar emango diren hitzaldietan, talde parlamentarioek bere postura saltzeko aukera izan dute mahai inguruan. Beste herrialdeetako ereduarekin ere alderaketa burututa eta jada bihar beste eragile batzuek bere postura ere azal dezakete. Edozein kasutan gizarte eragileek ez dute begionez ikusten burutu diren jardunaldi hauek izan ere partaidetza mugatua dagoen heinean egiten den irakurketa oro erren egongo da Euskalduna jauregiaren atarian kontzentraturikoek azaldutakoaren arabera. Edozein kasu, edozein violentzia poliziaren kasu ez dela egon behar bakarrik sujetoa justiziaren eskuetara, baizik eta politikara, instituzio publikotara, organismo ere autonomoetara eta nola ez eta garrantzitsuena gizartearen eskuetan ere. Gu gau daukagulako giltza eta ezin dira eztabaida hauek eman ate itxietan. Eztabaida irekia izan behar da eta agente sozialok eta jendartea ere parte hartu behar dugu. Halaber, Inigo Kabakasen auzian eskuak zikindurik dituen polizia dela ere aldarrikatu dute bertan bildurikoek. Horrela, gertaturikoaren argi gehiago zabaldu den hontan ez dute begionez ikusten eragileon kideek ertzaintzaren langile batzuk bere karguetatik kendu izana, ondoren administrazio postuetan esartzeko. Nahiko anekdotikoa iruditzen zaigu kontu hori, izan ere, ertzain horiek oraindik ere lanean jarraitzen dutelako, nahiz eta beste funtzio batzuetan egon eta gainera soldata gehitu dietenan. Orduan nahiko lotsagarria eta anekdotikoa iruditzen zaigu. Horrela, Kabakasen auzian gauzak ondo egin daitezela aldarrikatu duten heinean, eredu poliziala goitik behera aldatu beharraren premiere mahai gaineratu dute.